Adituzen kritikarien ordua iritsi da, badu gogoa pixkanaka ere Donostiako Zinemaldi honetan ikusgai izango ditugun filmen iruzkinak ere gure Ezturrelako butakan jasotzeko. Eta hasteko estreinaldi bezala gurekin ditugu, dagoeneko ezaguna direnak saioan, Iratxe Fresneda eta Mikel Quintana gara eta Euskal Irratiak Antxeta Irratirako kasu honetan kritikariak. Bueno, hasteko, Iratxe, zurekin hasiko naiz. Zinemaldi berri bat hasi da, zinemaldia ondo dakizu zer den, baina nola hasi da, zer sentsazioekin hasi duzu? Bueno, nire sentsazioa oso pertsonala izango da kasu honetan, nik askar nabilelako eta unibertsitateko asuntuak gero eta denbora gehiago kentzen diatelako, ezta? Baina, bueno, apurka hasi da, mantxo, suposatzen dut gora egingo duela, baina kritikei kasu egiten badiegu edo oso behintzat esango genuke ba, flojo xamarra zidela regresion bezalako pelikula batekin, ez da, hori ba, ez dakit. Bestelako pelikula bat egon zitekeen hor. Bai. Zer sentsazio zuk, Mikel? Bueno, nik horrengo zere, osea, hasi berria gara, guendikan nik bi pelikula ikusi ditut bakarrikan, eta, bueno, regresionekin hasi ginen, hasi era bezala, bueno, hor dago. Hor dago, bai. Eta gero nik adibidez gaur Truman ikusi dut, eta iruditu zait zoragarria. Zoragarria iruditu zait. Orduan, ba, bueno, ba, baikorra izateagatik gana esango dut, ba, bueno, ba, ondo hasi garela. Zail ofizilean mitzat, ondo hasi garela. Nik besterik gana horrendik ezer ikusi. Iratxe, zu hasiere ekitaldin izan zenean? Ez, ni unibertsitatean nengoen lanean. Epatu duzu, tartekatu barko duzula zure unibertsitatea lana. Bai, nire ogibidea eta, bueno, bietatik lan egiten dut, ezta, baina kasu honetan ezin izan duen hasiera ekitaldi horretan parte hartu. Regresiona aipatu duzula, nahiko nuke pixkat gure ikusentzulei ere zertxue gehiago azaltzea, floja izan da, baina zergatik, Amenabarren filmaren filmari zein gabezi edo ikusi dizkiozu edo? Batetik eta, bueno, atzo behintzat euki genuen bueno, industria arteko ba, gizon emakume askokin hitz egin da eta balorazio asko jasota ba, hitz egiten genuen zuzendaritza, aktoren zuzendaritzaz. Bai. Hor gabezi ba, nahiko importantea badagoela, ez direla Ethan Hawke edo Emma, ez dira oso, ez dira aktore kaskarrak, aktore puskak badira, baina ez dago horrelako... Ez die zuku ateratzen. Ez die zuku ateratzen, eta hori horrelako pelikula baten, ba, garrantzitsua da kasunetan, ez da, asko zentratzen baita trama guztia ba, bertsonaia hauetan, ez da. Historia ere dagoenez, Mikel, zer esan genezak ez, ikusi nahi duenak, egon gara norbait ikusi nahi duena, zerbait nabarmen dugu zenuk, pizgarriren bat edo, ba, bera, ba, hemen aukera bat, ikusi eta gero zu baloratu. Bai, ikusi eta baloratu bai horarri dago, baina nik uste dut denbora guztia ikusle bezala, bagenekien zer etorriko zen. Orduan, bai, previsible da, eta gainera nik itxotean nintzen tramparen zain nengoen. Aber nondik ere etorriko zen trampa, zetik horrelako pelikuletan askotan bukatzen da, aber nondago trampa. Zetik kan trampa dago seguro, zetik kan evidentea da zer gertatuko da. Gero trampa txiki bat badago, zet, bueno, trampa txikia, badago trampa bat kako txartean, baina azkenean, ezke, nik uste dut bi gauzetaz hitz egin nahi duela, eta bi gauzetaz hitz egiten du. Hasiera batean pentsatzen duzu gauza bataz hitz egiten nahi duela, baina bukaeran azkenean beste gauza batez hitz egiten du, edo bietaz. Orduan, gero ere bai esango nuke, adibidez, Almenabarren pelikula bada, ez bali manuen jakin Almenabarra zala eta bukaeran jarriko behar beste zuzendari baten izena ere, sinistu ingo nuke, aktore horiekin eta lokalizazio horiekin, eta ba, sinistu ingo nuke ere bai. Baina, bueno, azteko, normalen pelikula, hasiera eta bukaerako pelikula horiek lehiatik kanpo daudenak, beti erre oso antzekoa dira, ez? Dira, atseginak dira, ikusteko, azteko eta bukatzeko, eta hor uste, eta azteko ondo dago, baina, bueno, Almenabarren pelikula da. Gauza, atzo entzundakoaren arabera eta eta pertsonai ez dakit garrantzituan, baina industrian pisua dakaten pertsona askoren iritziz, komplikatua izango da pelikula hau saltzia. Ara. Beraz, horrek asko esan nahi du. Horrek asko esan nahi du. Bueno, Amenabarren trampa aipatu duzu, Amenabarren beste filme batzutan trampak ere ikusi ditugu. Bo, agora ia esan finxamarra geratu zitzaion, baina bueno, trampatxo batzukan, los otros, ezagun hau dugun hori bai. Antzerako trampa badauka, gehi horreratu gabe, regresen honen?
Ez, bueno, trampa, niretzako trampa duka azkenean, baina igual beste bat entzitako ez. Osa, niretzako pelikula bat ikusten hasten zarenean, bueno, eta nik gainera daukat gantxo bat jartzen duenean basado en hechos reales edo horrelako zerbait, ja ziren, ja, jartzen ez, ja, alerta ez, gustatzen zaizkit horrelako pelikulak. Eta gero bukaeran, bai, izan lehike alako zerbait daukala, baina hor utziko dut, hor utziko dut. Ez que bestela, ez dut destripatu nahi. Trumanekin jarraituko dugu, biek ikusi duzu, zugrenik ez? Ez dut parada izan horrenik. Baina ikusi nahi duzu? Asko, gogoekin etorri nez, eta gainera berari komentatzen dion, ez? Justu, festival honetan ikusi nahi nuen pelikula zala, ez da? Eta ezin izan dut ikusi oraindik, nire erraskate bat izango dauzen. Ea Mikel Lex esaten dizun, haber gogoa horrenik gehiago bizitzen duen. Asko gustatu zaizu, baina zer batik? Bai, asko. Iruditzen zait pelikula bat dela, ose, unki garria erabat, hitz egiten du azkenean, bueno, enbiziataz hitz egiten du, baina dago beste erabatera, ez? Bere txakurra hori zartzen du tartean Truman, eta azkenean da laguntasun historio bat, ez? Lagunen arteko historio bat da, baina lagunak beste erabaki bat hartzen du, azkenean, bueno, enbizia dauka, okitzako ere erabakiak hartzen ditu enbizia daukanean, eta aurre egiten dio, ba, hil egingo delari aurre egiten dio, ez? Hartzen du bestera batera, azkenean, eta gero nik uste dut gainera, dagoen kimika bai kamara eta bai darien artean, da, zola garria da. Osa, nigo nintxe pretsagarakoan sartu nahiz, jakin nahi nolako, haberse, eta kamarak esaten zuen, ez? Ba, nola, ba, zaila egiten zitzaiola darien etzuen ezagutzen, eta ikusi nahi zuela, haberse, ba, bere begia eskaner hoiekin, ez? Ba, zaila izan zela, baina, kriston kimika ikusten zaila beren artean, eta nik uste dut hori transmititzen dute erabat, eta iristen da, eta gainera iristen da basada bat. Niri historia iruditzen oso zora garria. Atsegina, eta ez dakit, ikusteko. Zuk, sail ofizialaren jarrepena egingo duzu. Bai. Eta ari gara nabarmentzen, amamaren lehiakideak izango direla, ikusiko dituzunak. Lehendabiziko da Truman, lehiakide gogorrak izango dituela uste duzu? Horren dikango izan da. Ez da, baina, daukazun aurrikuspena ikusita irakurri duzuna? Amamak. Bai. Bai, aurrekoan berdin ginen loreak ekin eta dukizitun. Zer, lehendabiziko ikusita, ja, asko gustatu balien bazaizu. Bai. Nola datozen dut. Bai, baina, bentajarekin jolazten dute lehenengoak beti. Ezkenean, puntuazio bat egiten duzunean azidean edo bukaeran ezberdina da. Bat nekatuta zaude eta beste aia da kasu beste pelikula batzuk ikusita eta... Baina, nik uste dut Amama, ja, sail ofizialean egotea, ja, opari bada. Niretzako, bai Euskal Zinemaren zat, eta bai beraien zat. Orduan, nik ja horrekin konforme nago. Gero handikan aurrera ateratzen ditun sari guztiak, ongi etorriak izango dira segun beraien zako eta Euskal Zinemaren zako dudari gabe. Baina, baditu. Ez dugu esango zetz. Badago filmeren bat bereziki sail ofizialean aurrikuspen altu xamarrak jarri dituzuna, edo ikusi nahi duzuna bereziki? Nago Amamarekin. Bai, Amamarekin nago hor tak. Zain eta adi? Bai, zain nago bai. Trailer ikusi dut eta oso itxura nadoka. Eta gero haber. Iratxe, zurekin guaz. Perlen sailean The Assassin, txinako filma komentatuta emata dituk, eta betiko agertatu da, batzuei asko gustatu zaie eta beste batzuei, ba ez horren beste, edo bat erez. Zuri zer iruditu zitzaizun? Nik ikusita, ekarri nuen pelikula, Kaneseko zinemaldian ikusi nuen, eta niri liuratu egin nindun pelikula, baina eraberean ez ninduen emozionatu. Ara? Hau da, sekulako pelikula iruditzen zait, lan artistiko itzela badago, horratzean, zuzendaritza artistiko ikaragarria, baina niri kostatu zitzaidan historiaren barnean sartzea, emozionatzea, edo identifikazio prozesu baten sartzia, trama bizitzeko, eta ala, ez da? Ze, akzioa ere badauka, baina era oso berezi batean, ez da? Niretzako artelana da. Niretzako ez da bakarri pelikula bat. Ez da pelikula kokatxo artean mainstream bat edo edozin momentuan ikusteko pelikula, ez da palomitekin. Lasai hartzekoa. Bai, da gozatzekoa da. Plaser estetikoa ematen du pelikula hori, baina nik ulertzen dut ez dala jende guztietarako edo guztietarako pelikula bat. Eta zer dauka hola erakargarizan egin dena historiaren ikuspegitik?
ze kontatzen du labur esan badaiteke? Emakume baten, ba, nola hasten da, bueno, berak, violentziaren monopolia eskuratzen du, sarritan, horrelako pelikuletan, heroiaren papela betetzen dituzten emakumeak, ez da kate violentziaren monopolian. Tarantino espada, Kill Bill bezalako, azkenean hartzen du bere esku, eta berak indarkeria erabiltzen du, ezta. Kasu honetan bai, eta oso era estetikoan, eta nik uste ere dantzantzeko bat nahasten dela hor, violentziarekin jolas eta dantzaldi bat osatzen da, ezta. Oso enkuadre piktoriko ederrak sortarazten ditu, Taiwanes tipo hau, eta esango dut, badakit ez da esan behar, baina nire lehenengo zutabean lehenengo gazapoa sartu dut. Eta zuzendariari protagonistaren izena eman diot. Beraz, ja badaukazue barre lehertzerik hortik irakurtzen baldin baduzue garan gaurko zutabea. Bueno, hori gertatzena. Beti presaka eta korrika ibiltzen garen ez. Dena dela merezi ikusteak. Bentsat patxada hartu nahi duenak, Zinemazalea den orok ikusi beharko luke, bentsat ikusi eta gero bere kabuz eta bere kriterioa erabilita epaitzeko, baina nire ustez artelana da. Artelana, oso pelikula ederra, ederra. Agian, perfekzionistegia. Ara, hori debat. Eta horrek, nolabait aldendu egiten zaitu pelikulatik horrexagetik ezaten izun eta epeatzen izun emozioaren kontu hori guztia, ez? Ez zaituela emozionatzen edo zaituela sartzen pelikulaen barruan, ez da? Beste batek esango luke, hori da emozionatzen hauena, ez? Edertasun hori, ez da? Bukatzeko, bakoitzari eskatuko zuet filme bat bereziki orokorrean ikusteko aukera izango duzuena eta ikusi nahi duzuena. Allende, mi abuelo. Oso proiektu txikia, dokumentala, hunkigarria, baina emakume batek zuzen dua, hain zuzen ere, bada Allenderen biloba eta ikusteko gogoak dauzkat, gaur ikusiko dut, eta bihar aukera izango dut zuzendariarekin hitz egiteko parada. Mikel? Nik... Artu mikrofonoa, mesedez? Nik suerte bari badakat, orain Sikario ikusi nahi dut, eta hori daukat, Benicio del Toro dago, asko gustatzen zait, eta berriz ere malo-malo egingo du, orduan ikusteko gogoa daukat, hori bai, horrekin nago. Bueno, badakizuen bezala, bai Antxeta Irratian eta bai Garan irakurriko dituzue iruzkin horiek, eta jarraitu beraien ere zinemaldiko irakurketa merezi duelako gainontzeko hedabideetan ere jarraitzeak. Bai, Iratxe eta Mikel, eskerrik asko animo, luzadelako maratoia, zinemaratoia ditzen diogun honi, eta egongo gara, besteren batean. Zuei, bai.